horik osatut, azken parie. Luzia, Santa Luzia zan Jostunen patroie. Bai, orduan Luzia patroiarekin, alandabe patroiek erabiltzen dagoena Jostune. Dinot, gure txin patroia asko ikusiko nahi helakon. Ama Jostune izen da, ondo. Bora, izar ikusi behar dugun, jinkana, badakizu hemen ariketan jarriko ditugula gure lehiakideak. Eta badakizue fase hau oso garrantzitsua dela, proba hau oso garrantzitsua dela fase honetan, hobeto esan da, hain zuzen ere, proba honen amaieran puntu gehien dituen bikotea, zuzenean sailkatuko delako. Sailkatzen da. Buruz burukora. Hori ondo dakizue zuek, Eneko eta Iker, eta apustu ingo nuke nor joango duen ara. Ba, eta asmatuko, ke? Haupa, Eneko, hartu leku mesedez. Badue, Eneko, gogoz gaur be, ondo? Marrazkerekin hasteko prest, denpera Eneko, sartean. Artza, Mickey Mouse. Mickey Mouse, ikeragarria. Persona bat, bastoia, Ez, aterkila, ez, hotz. eskua, ukalundua. Ukondua, hori bai. Imintziokaren txanda. Igeriketa, markadoria, ez arbitrua, balea, Zer da hori? estropadak, Ez, hotz, aldatu egin dugu. pianista, Ez, idazlea, gertu. periodista, argazkilaria. Periodista edo kazetaria, ongi hartu lekua. Eta letra horian gaur, zerbitzariari eskatu dio. Kafea, ardoa, izotza, kaina, Afaria. Letrak hor daude. baskaria, Ez. Ea? aiztoa, Ez. kafea, ez. Ez? Hor dago? Emakia. Emakia, bai! Hostia, justo. Ai. Bueno, bandera gorria, geratu gara, imintziokan, zintzilik, ondo? Da beste dana bai, segundu bat bebai sobran, 81 puntu oso ondo Eneko eta Iker. Egia eta Xavier, bai. Gero eta presio handiagoa nabaritzen da hemen, gero eta tensio handiagoa. Bueno, ez da tensionatzeko, Xavier? Ez, Tu lasa ikusten zaitut, bai. Bai, gozatzen zabiltzea azken aldizen, ezta? Jinkan, harin egiteak badauk horrelako adrenalina puntu be. Zeatetzen den. Hau, Lasai Xavier, dagoena aixiar da. hartu leku mesedez. Hola, lasai, lasai. Bai. Hemen asmatzen duena pe lan asko itzen dago, Xavier? Bai. Xavier, nahizune, aukeratu eta denpora. Esku bat, eraztuna. Eraztuna. Itxasoa, txalupa, haizea, brisa. Kia. Kia, bai. ba. Bai, ikusi du. Zaldia. Jinete bat. Bai. Zalduna, ez. Kontzeptua behar dugu. Zakit. Non ikusten ditugun. Bakeruak. Bakeru edo kauboia, bai, ongi. Leku bat. Ondo. Sevilla. Bai, ondo lekua. Jode. Eta hauxe, borrokarako tresna da kontzeptua. Ezpata. Ezpata, bai! Ole. Nola inberdete kasua, dio. Ixiar, Sevilla, ole, beran bururi. Sevillatik bueltan, ja, ole, ondo. Ja emozionatuta, ja. Txiskeruen zue, da zeupakarri ikusi zukeie Euskal Herria zuen, zorionak. Zua ezin du nire, no. Ondo.
Sevilla ondo, kauboi bestilugaz, Xavier. Eta ez bata, baina hortxetan, Bai, lehenengo kurritu zaitena. Zeta bat ikusita ja. Bai, zehoz, hola. Ba, 17 segundu sobran eta danak asmatuta bost kontzeptuekin 100 lortzen dira, 117 puntu, oso ondo. Aneta, Naima, zer? Naimari barregorrea sartu zaio. Lasai emakumea, Zelako panorama. Ea, panorama polita daukazu, oraindik ere, jinkana inberdu Neimak beldurra eukin dau ridikulo eitzeko eta... Hemen ez da hori, Ane, ikuste zuezetz. Nor du, marrazki zeitzen? Da zer zara marrazkilari ona? Ez gehiagia. Hartu leku bezarez. Bat aukeratu azteko, eta gero badaki gube bai, trabatu ezkero aurrera duteko aukeri dauela. Aukeratu nahi zunen, bazen. Mendia, tontorra, elurra... Tontorra, bai, ongi. Zigarroa, kea, Hotz. eizarra, teleskopioa... Teleskopioa, bikain. Kutsa, maleta... Maleta, oso ongi neskak. Ez, ukitu barik? Ikusi. Kainabera, arrantzain, arrantzalea, Zer da hori? sarea... Sarea, oso ondo hartu lekua. Ara, horixe sortzen du ilaskik. Algara. Ez? Alaitasuna... Irria. Irria. Ez? Alaitu... Ez? Ea? Lilura. Lilura, bikain! Aupa! Bat, eskerrik asko bidatzea bonari urrongo afaizen zerbesietatentzat. Bi, eskerrik asko neskak algara lilura edertasuna zema gauzentzun dute zen. Dana, 100 eta sobratutako 27ekin, hau pasuek 127 puntu! Gauzak gori-gori. Hondarribia Indaian 206 puntu, Oiartzunen 232 eta Bilbon 197 eta beraz aurrera Oiartzuarrak. Ba, markagailuak nahiko bardinduta, iaz gertatzen dan, triboren berbetan. Eneko eta Iker, aspaldi etzen duetela horrelako trantze batian. Bakizue, zer dagokizuen taula osorik asmatzean. Banaka-banaka, 7 definizioak ondo atzematea. Adi beraz, zorte hon, ona 7 berbak, eta denbora. Zuaitz banakoa, unitatea. Ondoa. Atzamarreko infekzioa Gernikan. Itzemina. Zikiroa etxarri aranatzen. Xantrea. Ez? Zuaitz banakoa, unitatea. Ondoa, Atzamarreko infekzioa Gernikan. itzemina, Zikiroa etxarri aranatzen. gelusa, Ez? Guazen lane. Zuaitz banakoa, unitatea. Ondoa, Atzamarreko infekzioa Gernikan. itzemina, Zikiroa etxarri aranatzen. Gingirreina ez zaigu sartu, baina bi bai oso ondo 20 puntu neskak. Ane eta Naima, aurretik jarri zarete. Taulari eusten balin badiozue, zuek aurrera. Eta bestea, gure veteranoak. Ea bada, zorte hon, ona hitzak eta denbora. Lera Bizkaian. supizkia, Ez. Lera Bizkaian. Garapa. Ez. Guazen eneko? Lera Bizkaian. Garapa. Ez. Lera Bizkaian. zarba, Errefraua. zarritza, Txirbila Markinan. zaborra, Ez. Guazen lane? Lera Bizkaian. zarba, Errefraua. zarritza, Txirbila Markinan.
Zaborra. Ez. Lera Bizkaian. Zarba.